nola ateratzen zaren etxeko atetik. Atea itxi eta eskailera jetxi. Bitatik bat saltatzen duzu, ezin duzu ukitu marra diagonalik. Ondo atera zaizu, egun ona izan daike. Eskolara bidea hartu duzu, aldapa jetxi, gaur begiratuko ote zaitu. Agur, atzo ez dizun kasurik ere egin. Egunon, Amaiako plazako baldosen marrak ezin dituzu zapaldu. Kamiseta egokia jantzi daute duzun zalantzan zoaz. Batzuetan angustiak harrapatzen zaitu. Sensible egia zara, intensoa, eta gainera konplexuak dituzu. Aurpegiko grano puta hori zergaitik ez da atera ipurdian. Bizarra egitea bizitzako erabaki bat da. Guapoa naiz? Ez dakizu. Zergatik ez zinen ona jaio futbolerako. Marrokiko eskilarak igo dituzu, txortenako aldapa jetxi dezu. Zu ja sufritzen ari zinen, neskak bezala. Gaur entrenamentua gogorra izango da. Txapetaren egalak igo dituzu zubi txikiaren parean. Hor pentsatzen zenuen, agian orain aterako da portaletik. Pausoa makalduko den, bai, hor dator, egunon. Beti hemen gurutzatzen gera ez da, kasualidadea, gaur ere ez dizu denbora dago esateko gaueko ordu txikietan loa kentzen dizu berri. Baina bizitza osorik eta batera erortzen zaizu gainera. Etorkizunari bildu diozu. Non, zer, norek, nola, galdera laburra, zalantza luzea. Egun berri bat astera doa eta konturatzerako 35 urte pasa dira. Eta hemen gaude.